Hartu kultura elkartekoak dauzkau alde batetik langile sagar jotzen, beste aldetik ez neu bakarrik. Ezek eta gure aitza, gure ama eta gure emaztea, hemen baserri inguruan daude. Bakoitzak bere lanaren teatralizazioak egiten. Eta hori da, baserriaren arima atera nahi izan diogu, ez? Bain dela 5 urte, bizizian persona batzuk berpiztu ditugu. Eta bain dela 5 urte, bizi eta lan egiten zuen prentsa bat bizi berritu dugu. Hau, 20. mendean etzegon, Domingo Arregi etzegon bezala, diputazioak berriz ere berreraiki du, desmontatuta berriz eraiki. Orduan edozein galdera nahi balin badezute, nik 16. mendeko erantzuna eta 21. mendeko erantzuna emango dizuet nahi dezuten bezala. Naiz eta gaur egun ezea izan ez da nahi zaratatxua izango. Egun lehorra danean, beldur gehiago bagaten du. Eta oso lehorra danean, jendeak horrekan ateatzen da. Baina, hala ere, segurua da. Baina, arrisku bat da. Hau berotzen balin bat zeigu. Gure sagarrozarek ondo jakingo dute, fermentazioa azten da. Segun eta zenbat persona dian, halako errekoa dutzen da. Txalaparta nahikoa da. Nahikoa joezean, ez da zuku guztia ateako. Nahiz eta prentsatu, zukua bertan, sagarren bertan geldituko da. Sagar jotzea, nahiz eta halako astolana eman, prezisio lan bada. Justu, kolpe, hori eman behar zaio, ez gehiegi, ez gutxiegi. Luzera, palankaren luzera dela, 16. mendeko baserri honek luzera originala. Bale, guain, hola. Holak, entzuten duten bezala, tabla artean sagar da ez sartzea. Orduan, zanpatzen ari balin bagei, 15 toneradako indarrekin, zuma gorak ere egiten da. Horako drenajea jartzen balin baditugu tabla artean sartu nahi duen zumoa, eta aldutzaino eroriko.